Azpeitiko sokamuturrak, kaleko zezenak, 500 urteko historia du. 1518koa da aurkitutako idatzirik zaharrena. Eta 2018an herriak 5. mendeurrena ospatu zuen. Kaleko festa bat da Azpeitiko sokamuturra. Zezenak kalez kale ibiltzen baita ordu askoan. Izenak ondo adierazten duen bezala, zezenarekin batera soka da elementurik garrantzitsuena. Sokamutilak dira sokaren ardura hartzen duten herritarrak. Kalez kale aritzen direnean, puntu zehatz batzuetan soka argoila batean lotzen dute. Ganadutegien lanari esker, primerako zezenak izaten dira Azpeitian. Iriskoak behar dira halako plaza garrantzitsu baterako. Afizio handia dago Azpeitian, eta jendetza izaten da sokamuturrean. Izan ere txikitatik bizi dute azpeitiarrek zaletasuna. Azpeitiko sokamuturraren hitzordu nagusiak San Sebastianetan eta karnabaletan izaten dira. San Sebastianetan sokamuturra 2 egunetan izaten da. Karnabaletan 3. Orduak eta orduak pasatzen ditu zezenak kalean Azpeitian. Arratsaldeko saioetan adibidez, 3 ordu eta erdiz izaten da sokamuturra erdiguneko kaleetan. Erdikalean behean ateratzen dute zezena, 4:00 Zezenaren eta zezenzaleen lehen lasterketak erdikalea zeharkatzen izaten dira, plazarako bidean. Plazan lotzen dute lehenengo aldiz soka. Jende mordoa biltzen da plazan, zezenean ibiltzeko eta ikusteko. Goiko kale hartuta, plaza utzi, eta Artetxeneko aurrean lotzen da aurrena zezena. Han ere, jende asko biltzen da. Ondoren, Errebalean izaten da zezena. Urola ibaia zeharkatu eta Hartzubira eramaten dute zezena. Plazara eramaten dute berriz ere, bertan, beste pixka batean aritzeko. Santiago kalea hartu eta pilotalekua izaten da hurrengo geltokia. Elizkalean eta Enparan kalean izaten da ondoren sokamuturra, 2 puntutan. Zezena ganaduzaleen kamioian aldatzen dute, arratsaldeko saioetan 7 bat aldiz. Azpeitiko sokamuturraren atzean ganaduzaleen eta sokakoen sakrifizioa dago. Lan handia egiten dutelako guztia ondo atera dadin eta tradizioak aurrera jarrai dezan. Segurtasun neurriak hartzen dira ezbeharrak eragozteko. Esiak jartzen dira zezenaren ibilbidearen leku askotan, eta etengabe oharrak jakinarazten dituzte. Adibidez, 16 urtetik beherakoek ibilbide barruan ezin dutela egon esanez. Irteera bakoitzeko, soka berria erabiltzen da, eta une oro 2 anbulantzia izaten dira gertatutako ezbeharrei erantzuteko.
Euskal Herrian, soka muturra eta kaleko antzeko ekitaldiak 1000tik gora izaten dira urtero. Dauzkan berezitasunengatik, plazarik garrantzitsuenetako bat da Azpeitikoa. Gutxienez, 5 mendeko historia du Azpeitiko soka muturrak, eta hori posible izan da jendeak hala nahi izan duelako. Soka ez da eten.